Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Pau dugu gurekin platoan. Pau Pico 3, berak dioen moduan. Musikaria, kantautorea eta Lizarrakoa. Beraz, berak kontatuko digu nola dagoen Lizarraldean musikarien egoera oraintxe bertan. Ba, ongi etorri, Pau? Kaixo, Zer moduz? Pues ongi, beroa egiten du. Bero pilo bat egiten du, ez? Bai. Azkenean horrela da. Plato hau, neguan gaude izoztuta eta udan beti superbero, baina, bueno. A ber, pizka bat presupuesto gehiago ematen duzuten. Eskertuko diogu. Bai, arte eszenikoak sos, perfektoa da, sos hau, ez? Bai, Diru bai. askatzeko, Kasu guztietan. hori da. Eta nola definitzen zara artistikokizu? Ba, ni definituko nintzateke musikaria, ez? Vale. Ze azkenean gustatzen zaidan egitea da musika, eta edozein motatako musika. Egin dut orain arte gitarrarekin, baina berez gustatzen zaite edozein instrumento eta edozein estilo. Orduan, definituko nintzateke musikaria bezala. Musikaria, irekia, eta gero ja, pentsat, zu gitarra ikasi duzu, formakuntza izan duzu gitarra klasikoan edo? Bai, izan nuen formakuntza, baina 3 urtez edo, eta txikian nintzenean. Eta gero ja denbora pasa ahala, utzi nuen, eta gero berreskuratu nuen abestiak egiteko asmoarekin, eta ordundik jarraitzen dut. Eta beste instrumenturen bat jotzen duzu baita ere edo ez? Ba, jotzen dut pixka bat pianoa, bateria baita ere izan nuen, horregatik, azkenean ni naiz pixka bat ematen didazuna, jotzen dut. Saltxera. Bai, ez dakit jotzen igual pianoa, baina jakingo nuke igual abesti bat ateratzen edo... Entzumena baduzu horretarako erreztasuna. Hori da, orduan gustatuko litzaidake igual trompeta ikastea, hurrengoa, ez dakit. Entzumen absoluto hori deitzen den hori baduzu edo ez? Ez dakit absolutua denin entzumena ala ez, zeren bai badakit abestiak ateratzen entzumenarekin eta partitura gabe eta horrela, baina hainbesteta jakiteko, tin, hau da, la. Hori ez, gainera solfeoa ez dakit asko. Bale. Ezkeni badaukat, adibidez lagun bat ikasi zuena, ikasi nirea eta jende askoren telefonoa, etxeko telefonoa, soinuangatik. Berak, bai, bazekien, eta teklabako itzera. Hori da, bai. Wow. Eta horretaraino ez da llegatzen. Ez du probatu. Hori zu probatu. Soiatu zaitez. Orain ja ez dugu etxean ja telefono horik, ez? Ja, ez. Eta gainera nire etxeko telefonoa dago silentziagoa, así que... Bale, hobeto. Eta txikitatik egon zara hor musikan murgilduta, familiatik dator asuntoa, edo nola izan zen deskurrimendu hori? Ba, adibidez nire ama beti esaten du barregarria dela nire lehen kontzertua izan zera Nire Osabarena, ze Nire Osaba zeukan taldea, musika taldea, eta ni Isabelean nukanean joan zen kontzertura, eta orduan beti esaten du nire lehen kontzertua izan zela Nire Osabarena. Baina, bai, Nire Osaba da familian musika jotzen duen bakarra, eta ja utzi zuen duela urte pilo bat. Baina, bai gustatu zait txiki danik, eta, nik ez du gogoratzen, ez nuen gogoratzen, baina irakurtzen txikitan, igual 6 urtekin edo idazten nituen gauzak, esaten nuen handitan idatziko nitula bestiak, eta horrelako gauzak, ez nuela nio gogoratzen hori, ez dakat idearik ere, baina, bai, baina horrela zen. Resulta baiet. Eta hori noiz jakin izan duzu, gerora irakurtzen txikitako Bai, duela 3 hilabete edo hartu nuen hori, zer jartzen duen, eta batean, handian izenean, abestiak edatxiko ditut. Eta ni, jode, ez nekien ni bokazio hori. Ez zinen horretaz, ez zinen ohartzen ez, baina bai hori hor zegoela, ez? Bai, ze gainera gero utzi nuen gitarra, ze ez nuen jotzen, ez nuen praktikatzen etxean, ze azkenean
joaten nintzen klasera eta pues, jo abesti hau edo hau, eta nik hori ez nuen nahi, nuen nahi pues, jo eta bakean utzi, mesedez. Claro. Eta orduan azkenean utzi nuen, orduan nik pentsatzen nuen pues, txikitan ez nuela horrelako bokaziorik, baina baduridu baiet. Zer uste duzu formakuntza formalari buruz, edo nola eragin dezake formakuntza formalak gero artean, ez? Ze jende asko esaten du, pertsona bat ona baldin bada marrazten, ez eraman marrazki klasetara. Eta beste batzuk esaten dute, ez teknika oso garrantzitsua da eta ikasi behar da. Zuretzat, formakuntza formala beharrezkoa da, edo ez? Nik ez dut uste beharrezkoa denik. Osea, uste dut bai, errazago egin ditzakela hainbat gauza, konkretuak, baina bai, hau nire lagunekin asko hitz egiten dugu honi buruz. Badakat beste lagun bat esaten diala, ikasi behar duzu solfeo, ikasi behar duzu hau egiteko eta hau egiteko. Eta gero beste lagun batzuk beti esaten dugu, azkenean zerbait ikasten duzunean, nola jartzen duzute ekiz pauta, eta igual zara ez zara inkreatiboa, gero, ez? Adibidez, ikusentzunezkoekin gertatu zitzaidan, osea, ni konturatu nintzen unibertsitatean ikusentzunezkoak egitean, pues konturatu nintzen azkenean egiten genuela pan, eta gero lehenengo mailan egiten genituen gauzak eta laugarren mailan egiten genituen gauzak, osea, lehenengo mailakoak ziren askoz kreatiboagoak eta nire ustez askoz hobeak. Igual ez teknikoki, igual ez ziren hain profesionalak, baina kreatiboagoak bai, eta nire ustez pisatzen du gehiago kreatiboa, así que ez da behar nire ustez. Bai errazagoa izango zen gauza batzuk, baina... Osa, igual teknika oinarritzat, baina gero teknika horrekin apurtu alizateko ere... Hori da. Eta gero teknika ikasita horrekin apurtzea iruditzen zait super zaila. Claro, eski batzutan zaila da, ez? Bai. Zerbait oso barneratuta dugunean gero horrekin apurtzea. Bai, horregatik. Orduan momentuz ez dut ikasiko, baina entzi gustatuko litzaiake, baina eske ez dakit. Momentuz beldurra igual ematen dizu, ez? Bai. Batzure sormena hor... Aber batean konbertituko naizen en un cualquiera. Eta zure esentzia edo zure xarma. Bai, ez. Eta zu Lizarrakoa zara, Lizarraldekoa, ez? Bai. Eta hor, zenolako giroa dago musikarekin lotuta edo artearekin lotuta? Nabari da artea hor kaletan edo? Bai, osea, Lizarran da pasada bat. Bai? Bai, daude milaka grupo, milaka talde, gainera egiten dira, gelditu... Osea, beti ateratzen dira, bai, etengabe. Etengabe agertzen dira talde berriak, eta egia esan kaletan jotzen da asko, eta, osea, ez en plan, igual Bilbon bizi nintzenean jartzen nintzen kalean jotzen, baina beste intentsio batekin. Bale. Lizarran gaude tabernan eta ateratzen ditugu gitarrak eta hala edo... Plazerragatik hor jotzen. Bai, egiten dugu baskaria eta, hombre, noski eramango digula guztiak, gitarra, kajoia eta dena. Dago ambiente pilo bat musikalki Lizarran, da pasada bat. Eta Bilbon ikasi zenuen, imaginatzen dut, ikusentzunezkoak, ez? Eta kalean jotzearena nola zen esperientzia hori, ez? Batzutan kalean nahiko arrotza da, ez? Bai, hasieran, osea, igual bigarren urtean hasi nintzen kalean jotzen, baina oso gutxi, sentitzen nintzen, azkenean pasatzen zen jendea ez zuela eskatu nik hor egotea, ni beti izan ditut kontzertuak jendeak deitzen hauelako, ez nik deitzen dudalako inor. Bale. Orduan, kontzertu bat ematen duzu, deitu zaituzte, eta zoaz, entzun nahi dizutelako. Baina kalean jartzen zara, eta hasieran ninokan hori, sentsazio hori de, benetan jarriko naiz hemen, inor ez du eskatu nik hemen egotea, eta igual nago molestatzen norbait edo, baina azken urte honetan izan da todo lo contrario. Ni hartu gitarra, ala. No llego a fin de mes, pues eta gartzen naiz hori eta jendea super receptiba, Bai, Bueno, gainera orain gaude gogotsu, ez? Bai, horregatik. Gaude gogotsu hor, kaleko xarma hori berreskuratzeko, ez? Bai, nik uste dut bai, hori izango dela. Eta gainera, jakin behar duzu noiz jarri. Osea,
jartzen bazara igande batean a la hora de bermu, pues, da, superguai. Claro. Superguai, baina baita ere pixkat zaila, ez? Jendea egongo da hon hizketan eta, ez? Bueno, imaginatzen du musika ez dela berdina, ez? Adibidez, ni antzerkiarekin esperientzia gehiago daukat, eta batzutan kalean egin behar dugunean, eta horrela igande, bermu, la peorora, osea, hori da Ja, batallero, ez? Es que, osea, kontuan hartu behar duzu ordua eta lekua, baita ere. Claro. Segarro, ni jartzen nintzen kale batean dela de paso. Vale. Eta orduan jartzen zaren una calle de paso eta asko sobe. Vale, jendea dago bermutarekin girotua, baina ja... Hori da. Joaten da bere lekura, ez? Hori da, Claro. ez daude hor izketan. Baina bai gertatu zait batzutan jartzea izketan dagoen leku batean eta hori bai da arrotxagoa. Claro, bai. Eta Bilbon orduan jarraitzen duzu bizitzen edo... Orain voltatu naiz Lizarrara. Ah, vale. Vale, orduan kalean jotzarena ja utzi duzu? Momentuz? Bai. Orain bakarrik plazerragatik. Hori da, lagunekin. Eta kontzertuetan, zenolako abestiak edo egiten dituzu? Zu konposatutakoak, bertsioak? Gehienetan egiten dut, ni konposatutakoak eta bertsioak. Osea, pizka bat, ez 50-50, baina bai 60-40. Eta 60 hori zer da, zureak edo? Nireak. Vale. Eta gero ja bertsioak. Eta bertsioak adibidez egiten dut azken aldian Txabela Vargas eta alakoak. Todo cambia, baita ere, de Mercedes Sosa, horrelako gauzak. Eta zu konposatzerakoan ere, emakume horietan edo estilo horietan inspiratzen zara edo? Ez, nik esango nuke ez. Nik uste dut, ni hasi nintzen musika egiten eta uste dut konposatzen hasi nintzenean nire influentzia gehiena izan zela Librando el Corazón. Eta hortik aurrera bai aldatu dut pizka bat, baina uste dut oraindik ere dagoela pizka bat en la raíz. Baina ez dut egitan... Estilo finko bat edo? Hori da, ez daukat estilo finko bat, osea, nire bestiak esango nuke direla nahiko desberdinak beraien artean. Eta eszenatokian beti zu bakarrik zaude edo jende gehiago izaten duzu zure alboan? Bai, beti izan naiz ni bakarrik. Saiatu naiz pare bat aldiz, talde bat egiten, tal, ez datera. Así que bai, naiz ni bakarrik. Eta nahiago duzu horrela izatea? Pues nahiago ez dakit. Nirentzat errazagoa da beti horrela egon naizelako. Eta orduan pues ja ohituta nago bakarrik egotera, baina ez dakit errazagoa denik, ze adibidez orain nago nahiko desmotibatuta musikarekin, eta bakarrik zaudenean proiektu batean zu desmotibatzen bazara, pues igual ja joten da pikutara. Claro. Ze ez dago beste taldekoak esaten dutela, venga, bai, no seke, bai daude lagunak adibidez, baina horretan igual da zailagoa. Eta bizi izan dugun COVID-aren egoera guzti hau eta zuk uste eragin izan duela zure sormenean eta ze jende batzuk esan du, ez? Pues COVID-aren egoerak egin dit kriston bultzada eta nire sormena piztu da pilo bat. Eta beste batzuk kontrakoa, ez? Pues ez dute zer egin eta gainera ikusi dut nola dagoen egoera, prekarietatea eta nago super desmotibatua, ez? Zure kasuan hori influentzia izan du edo? Bai, ni COVID hasi zenean izan nuen imaginazio rebrote baita ere, eta hasi nintzen konposatzen pilo bat baita ere, osea bai. Baina orain normalera bueltan ere ari dira aldatzen gauzak. Ze adibidez, COVID-arekin batean zegoen dena superpoa, eserita gaude, orduan todo cantautores, todo tal... Orduan zuretzat ondo? Bai, orduan nirentzat ondo. Baina orain, ja aldela... Kontzertu handiagoak edo, ez? Hori da. Orain da, lehen baino okerrago, nire ustez. Eta hori. Eta gainera ere ibili naiz lan munduan murgiltzen, ze azkenean, musikaria bazara o egiten duzu super boom hasieran, ze nire ustez, ona netorrenean, ari nintzen pentsatzen, ea zer galdetuko zenidan. Eta ari nintzen zurekin izketan nire buruan. Eta ari nintzen esaten, bai,
nire ustez garrantzitsuena dena da hasten zarenean. Osea, badakit daudela talde super garrantzitsuak, hasi zirenean zirela ezer eta gero egin zuten boom momentu batean, ez dakit zen momentutan. Baina bai iruditzen zait gaur egun super garrantzitsua hasten zaren momentuan, ze justo egiten duzu booma. Eta ni hasi nintzenean egin nuen booma, baina ez neukan buruan profesionalki... Horretaz lan egitea, ez? Hori da, eta edo produktu bat egitea horretaz, eta azkenean honetaz bizi nahi baduzu, pues egin behar duzu produktua. Claro, bai, azkenean horrelako gizarte batean bizi gara, eta... Bai, bai. Orduan hori ni egin nuen booma, baina egin nuen booma ni ezer egin gabe, eta zuk booma egiten duzunean ezer egin gabe, eta produktua nahi baduzu egin, pues aprobetxatzen duzu ematen dizun booma, en plan jendeak ematen dizun booma, produktu bat eratzeko. Claro. Eta nik ez nuen hori aprobetxatu eta ez nuen produkturik egin, eta, osea, orain ongi nago baita ere, baina hori... Batzutan igual horretan pentsatzen duzu, ez? Igual... Bai, eta baita ere, pues hori, azkenean lan egin behar dudala eta lan egiten dut, ez daukat hainbeste denborarik beste zerbait egiteko, gainera ezin naiz independizatu, independizatzen bat naiz, musikarekin ez dut ezer egiten. Karo, behar duzulako lana ez, diru ematen dizun lan bat, eta gero, karo, ez duzu ja denborarik ez, musikan murgiltzeko. Bai, askotan hitz egiten dugu honetaz, ez? Egoeraz, prekaritateaz, eta nola zailtasun asko dauden zentzu horretan. Bueno, de hecho, gure deitzen da arte eszenikoak SOS, ez? Eta bai, hasi zen ideia pixka bat COVID-aren egoera guzti horretan, baina bakarrik egoera horrek larriagotu zuelako ja geneukan SOS egoera hori, klaro, ez? Bai. Eta zer egin dezakegu aldatzeko, ez? Edo horreri buelta pixka bat emateko, edo zer neurri igual hartu aldira, ez? Ez que ez dakit, ez que iruditzen zait kultura ez dela ezer baloratzen. Osea, beti kultura baloratzen denean, beti da kultura gehi zerbait. O egiten da kontzertu bat zerbaiterako, o zerbaitengatik. Kontzertua bera bakarrik ez da inoiz baloratzen. En plan, egiten dugu kontzertu bat, egiten dugulako, punto. Ez para apoyar a no sé qué, edo para apoyar a no sé cuantos. Eta iruditzen zaitez dela ezer baloratzen. Orduan, lehenengo izan beharko esena da kultura baloratu, baina baloratu kultura benetan kultura, ez kultura erramenta bezala. Kultura bera bakarrik balore bat eman horri, ez zaio ematen. Eta gero hori da dena superprekario, en plan, ez dizugu ez dakizen bat ordaindu nahi, no sé qué, baina nahi duzu jotzea. Claro. Baina nik ez badut jotzen, ja joko du beste bat, bai joko duela por no sé cuánto dinero. Orduan da, pues, como beste lan esplotau bat bezala. Ni orain esaten badut, ez, salarioa igo edo joango naiz, pues nire jefa esango dit, pues joan eta beste bat etorriko da. Pues kontzertuekin da pixka bat horrela. Antzekoa. Bai. Eta baloratze hori nondik hasi daiteke? Ez? Etxetik? Eskolatik? Pues, esango nizuke eskolatik, nire ustez dena hasten da eskoletan, gero jende hori zerbait aldatzeko. Baina eskoletan zerbait erakusten baduzu eta gero ez baduzu ejemploa ematen ez da ere, ez zait iruditzen. Orduan, balorean jarri, ez? Bai, kultura balorean jartzen, ez dakit gobernuak edo eventoak sortzen dituzten pertsonek, edo pertsona horiek, eventoak sortzen dituzten pertsonak eta bisibleak diren gauzak egiten dituzten pertsonak hori balorean jarri, kultura balorean jarri. Eta horrekin erakutsi, praktikarekin erakutsi. Ikuste. Bueno, zaila daukagu ez bidea handia egiteko, ez? Baina bai egia da. Kontakto ez dakit. Bai, bueno, programa hau ere horretarako da, ez? Claro, bai, eta honi buruz hitz egin baita ere, noski.
Bai. Egoera ezagutarazi baita ere, ez? Azkenean, beti igual ikusten dugu azkenengo produktu hori, ez? Edo, bueno, eskizu egiten duzu gustatzen zaizulako, ez? Edo zuretzat plazerra delako, baina lan bat ere dago atzetik, ez? Denbora, lana, eta azkenean bizi garen gizartean ere dirua behar da, baita ere, ez? Eta etorkizunera begira ze proiektu dituzu buruan, edo nola ikusten duzu, badakit luzera batzutan zaila dela pentsatzea, lanbide honetan, baina epe motzera ze proiektu dituzu buruan? Pues a ber, epe motzera, ni beti izan dut proiektua gehiago direktoan, zuzeneko zerbait egiten. Zuzenekoan, grabaketetan baino. Diska bat sortzearekin edo, Hori da. Eta hori da nire arazoa. Zeren, dazkat, pila bat abesti grabaturik gabe eta gero kontzertuetan jotzen ditut beti, baina, klaro, produktu bat egiteko grabatu behar dituzu eta argitaratu behar dituzu eta jendeak entzun dezan. Orduan, nire proiektua izan beharko zen grabatzea. Baina eske, daramagu grabatzearen proiektuarekin kasi 2 urte eta ez da aurrera egiten. Igual, nahiko nuke jendea ezagutu lan egiteko. Badakit bai ezagutzen dut jendea lan egiteko, ekiz jendea, baina nahiko nuke gehiago ezagutu eta ikusi nola bideratu proiektu hau, gainera intentzioa zen asko aldatzea. Beti izan da rollo kantautor gitarrarekin eta orain ari ginen egiten baseekin, horrela pizkat rollo Frank Ocean edo Rodrigo Cuevas, horrelako zerbait, en plan, nola hartu tradizionalki modu batean den zerbait eta egin baseekin eta teknologiarekin. Orduan hori egiteko beharko nuke jende gehiago ezagutu eta ikasi eta inspiratu eta egin. Eta, klaro, guzti hau, jendea ezagutzearena ez, edo nola lortu zenezake, ez? Batzutan, esan dizazunaren arabera ez, batzutan da zer egin nahi dudan ni, edo zertan zaidan jartzea energia eta zer egin beharko nukeen, ez? Igual, sare sozialak horretarako positiboak dira? Bai, pila bat, nik uste baietz. Baina gero, klaro, lan egiten baduzu norbaitekin, beti da hobeto elkarrekin egotea fizikoki baita ere, baina bai, horretarako nik uste sare sozialak direla superonak. Bai, hori izango zen igual soluzio bat. Ze atutan ere, hemen jende gaztea etorri denean horrela proiektu berriekin eta, azpimarratu dute nola sare sozialek diren supergarrantzitsua industria honetan hori ez. Ezagutzera eramateko eta jende berria ezagutzeko eta proiektuak boom hori edo hartu ahal izateko, ez? Bai, sare sozialak nire ustez dira garrantzitsuena produktua eratzeko. Nire ustez artista bat, musika egiten duen artista bat, adibidez, dakizu benetan horrekin doala, bere sare sozialak direnean onak, sabes? En plan, argazki onak, kalitatezko argazkiak, kalitatezko bideoak, bideoklipak, eta nik uste hori dela markadorea esateko pertsona hau doa en serio, ala ez doa en serio. Gero egongo dira taldeak superonak eta tal, ez dutela hori egiten. Baina horrela esango nuke baietz. Gaur egun da iaia kurrikulum baten modukoa, bai, bai, hori da. Hor zure... Eta nola zure aurpegia. Hori da. Jende guztia nintzako zure aurpegia. Eta aurpegiarekin esaten duzu, boi a fuego, o hau egiten dut, o tal. Eta zure kasuan gustoko dituzu erabiltzea? Ez dut asko erabiltzen. Bai erabiltzen dut pertsonalki, baina artistikoki ez ditut asko erabiltzen. Bai, askotan pentsatu dut hori egitea, baina esaten dizunana, edo nago super lanpetuta mundua deskubritzen, mundu laborala deskubritzen, eta pentsatzen zen egingo dudan nire bizitzarekin, eta tal. Orduan, ez dut egin. Ez dut izan, igual baita ere bakarrik nagolako proiektuan. Eta
azkenean jende gehiago daukasunean proiektu batean, pues batek bultzatzen du Kudeatu edo dezake. besteak bultzatzen du, o ez da zuregatik ari zalea egiten gauzak, ze askotan guregatik ez ditugu hainbeste gauza egiten beste batengatik egingo genituen bezala. Orduan, igual izan da baita hori, baina ez naiz horretan jarri. Baina ideiak dauzkat, eta jendea dakat ere, eske. Pues, Fatal. eta ikusi hori ingrediente pilo bat, ez? Nahasketa poli bat egiteko. Bai. Bueno, behintzat gaur bazaude ja telebistan, ez da oso telebista ezaguna, baina hor zaude Baina ja. dago superongi, joder. Eta uste dut gitarra bat duzula ere alboan, Bai, ez? bai. Osak igual agian hasi gaitezke hemendik, ez? Venga. Gitarra pixka bat jotzearekin, eta ber. Vale, joko dute bestia? Bai. Vale. Soy muy previsora y por eso me he preparado para no volver a verte después de 50 días encerradas en mi casa. Ya no sé si podrás reconocerme, guardo mucho polvo en la lámpara y al encenderla sin querer, las paredes no me mienten, sombras muy desagradables me fastidian la condena y esta vez me va a tocar mirarles. Le echo mucha sal a la comida porque me da la santa gana. Aunque muera de hipertensión me pasa parecido a la hora de querer. Parece ser que no sé cuidarme el corazón. No escondo los brillitos en los ojos cuando pienso en sentir otra vez esta sensación. Pero cuando se me mojan demasiado y no los puedo controlar, ya me siento algo peor. Tengo un jardín pisoteado y las flores no volverán a ver la luz del sol. Es por eso que no te puedo querer, no te puedo querer y yo quiero querer. Tengo un jardín pisoteado y las flores no volverán a ver la luz del sol. Es por eso que no te puedo querer y yo quiero querer, yo quiero querer. Tengo un jardín pisoteado y las flores no volverán a ver la luz del sol. Ze polita! Mila esker. Hau da hipertensión. Hipertensión. Gatzak ematen izan hipertensión hori, Bai. Eta joioak. Bai. Ze polita. Bai, bueno, esan duzuna, ez? Kriston oparia dela, zuzenek han jotzen duzunean, ez? Eta jendearen berotasun hori sentitzea, ez? Bai. Imaginatzen dut. Bai. Da superguai. Nola izan zen COVID-aren egun guzti horietan zehar hori ezin sentitu izana? Kuarentenan? Claro, ez? Ze azkenean, ez dakit? Pues kuarentenan idatzen nuen nabesti hori. Bai. Ez nuen arazo askorik, ze gainera kurtsoan zehar ez dituta hainbeste kontzertuak ematen. Claro. Beti ematen ditut askoz Udaran. gehiago udan. Bai. Orduan ez nuen hainbeste nabaritu eta izan zen hasta ongi. Bueno, bai egia egin genituen zuzeneko asko Instagram bidez jotzen gitarra eta abesten. Bai, egia da, egin dituen asko eta gainera nire lagun batek antolatu zuen nola festival bat, zela zuzenekoetan, Behitu. eta bertan ere jo nuen, eta ez egoen hor jendea, baina bai nabaritzen zen beroa gure zuzenekoan izan zen pasada bat komentarioak eta komentarioak, superguai.
Osea, que behintzat, ez zenuen jendea ikusten, baina bai berotasun hori sentiarazi, Bai. ez, izan zenuela. Bai, sentitu nuen pilo bat. Eta hau da nola ikusten da aurten uda? Baude hor kontzertuak... Bai, daude kontzertu pare bat, eta nago, hori, justo urte hasieratik honaino esan dizudana egon naizela Bilbon lan egiten, en plan, ezagutzen nolakoa izango den nire bizitza. Eta orduan, musikalki ez dute zer egin, maske kalean jo. Eta dela orduan... gutxi eta zaila. Bai. Eta orduan, orain, bueltatu naiz Lizarrara, dela kontzertu gehienak ditudan lekua. Eta ja ditut bi kontzertu, momentuz, eta pues etortzen dena etortzea. Etortzen dena etortzea. Bai. Ba, ea ere aukera hau ematen dizun horrelako, ez, berpiste bat. Claro, a ver. Eta hor utzi du, aurreko gonbidatuak galdera bat zuretzat, hartu nahi baduzu. Ai bala. Eta orain da zure txanda erantzuteko. Bale. Egozu irakurri. Jartzen du berriro jaioko bazina, egiten duzuna egingo zenuke. Hori da. Nik esaten dut baietz. Bai, egingo nuen... Nik uste dut egingo nuela berdin. Azkenean gauza gertatzen dira gertatu berdilelako. Eta pues, gertatu behar dena ja gertatuko da, ez dakit. Bai. Beraz, bai, naiz eta egoera zailak izan musikaren munduan, eta... Bai, eta igual hitz egin duguna egin alko nuela alderantzi, osea, beste erabatean... Bai, boom hori, probestu, ez dakit zer. Ez, egingo nuke berdin, bai. Ba, orain da zure txanda, galdera bat pentsatu eta idazteko. Hor duzu trapu arroxa? Eta oraintxe bertan? Oraintxe bertan. Bueno, bai, bat inzkizut minutu batzuk hor inspiratzeko, baina... Bale. Eta ez du izan behar zerbait filosofikoa, izan daiteke zer jantzen nuen atzo, edo zer egingo zu bihar. Baina jakin dezatun hurrengo gonbidatua ere izango dela arte eszenikoekin lotura bat duen norbait. Eta musikarekin? Arte eszenikoekin. Ez dakigu... Ez dut pista gehiagorik emango. Baina musikari buruz, ere, galdetu aldiozu. Ez que nahi du galdetu musikari buruz. Pues dale. Da mutila. Ah, vale. Ez dut pistarik emango. Ikusi beharko duzu hurrengo elkarrizketa zurea eta horrengoarena. Claro. Erantzuna jakiteko. Nire galdera, zein abestirekin zaude obsesionatua oraintxe bertan? Primeran. Ba, horrutziko diogu. Zein da zurea? Esango nuke Novocaine Frank Oceanena. Frank Ocean ja bitan mentzionatu duzu, ez? Bai, eske maite dut. Eske gainera daramat exageratu gabe, igual 3 hilabete entzuten egunero, ja. Bai, da jefe. Eta gustatuko litzaidake... Horrelako zerbait edo egitea. Bai, nire ustez izango zela superguai. Nire ustez igual hemen Estatu Espainiarrean izango zen pizka bat zenra Frank Oceanekin daukan pizka bat antzekotasuna, baina iruditzen zait ez dela horrelako gauzarik egiten hemen. Eta gustatuko litzaidan egitea. Ikusi duzu zuzenekoan? Ez, inoiz. Gainera dago baita ere bera en un break de la musika, ez du musikarik egiten, eta ez dakit noiz egingo duen. Pues behitu agian, izan dezakizu ego momentuan non, Hombre, noski baiet. Bidean etopatzen Uste ditu izango dela hurrengo urtean. Pues bueltatu beharko zara berarekin. Bai. Horrela ba. Ba, mila esker Pau etortzeagatik. Eta zuri gonbidatzeagatik, super gustora egon naiz. Posten naiz. Zorte hon proiektu guztietan. Mila esker. Ziur nago loratuko zarela. Bai, igual bai. Eta ziur nago. Eta egonen gara. Bai, mila esker.